Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara egunez egun Iruñerriko txaketa zaratak saioan gaituzue. Gaurkoan elkarrizketen tartean bi gonbidatu, lehenik eta behin Itziar Martinez izanen dugu Hegoak elkartetik drogen mundua hobe ezagutzeko. Eta bestalde batetik gaurkoan Errutbi gau pasaren berri emanen dizuegu, izan ere maiatzak 6 ospatu eginen da, 14. edizioa izanen dute Larraintzarren urtero egiten dutena, eta horretaz hitz egiteko Fermin Larralde izanen dugu. Bestalde zaratak tartean, gaurkoan osasuna eta generoaren inguruko jardunaldiak ikusgai. Hori baino lehenago Itziberriturriarekin eguneko lerroburu nagusiak ikusteko ordua iritsi zaigu. Arratsaldeon Larraitz, hauxe dira gaurko egunak utzizkigun lerroburu nagusiak. Astearte honetako albisteekin hasteko Nafarroako parlamentuko talde guztiek, UPNek eta PPek izan ezik, Sanjurjo general frankistari Melillan egindako ohorezko ekitaldia salatu dute. Bertzalde hurrengo maiatzaren bateko langileen egunari begira, ELA eta LAB sindikatuak gizarte justuagoa lortzeko neurrien alde jarri dira. ELAk autonomia eskatuko du, LABek berriz burujabetza aldarrikatuko du. Bertzalde Indargorriko 21 kide epaituko dituzte, talde kriminala osatzea egotzita. Iruñeko bigarren instrukzio auzitegiak uste du nahikoa zantzu dagoela hori egiteko. Nafarroako Foruzaingoak 57 urteko gizonezkoa atxilotu du Ezkabarten sexu eraso saiakera bat egitea egotzita. Eta Iruñeko udaleko herritarren aferen batzordeak Milagrosako etxebizitza komunitarioa bisitatu du. Arretaren kalitatea hobetzea eta irabazi asmorik gabeko erakundeak indartzea dira gizarte eta osasun hitzarmenen foru lege berriaren helburuak, eta albistekin bukatzeko Hezkuntza Departamentuak irakasleen aldi baterako kontrataziorako izendagaiei gogoraraziko die derrigorrez ziurtagiri digitala eduki beharko dutela. Eskerrik asko Itziberriturria eguneko lerroburuen berri emateagatik, orain Diario de Navarra egunkariarekin aurrera eginen dugu. Gaurkoan lerroburu nagusiak hauxe dio Diario de Navarra egunkarian, Iruñan gertatzen diren autoarrapaketen 177,8 zebrabideetan gertatzen dira. 2015 geroztik 7 harrapaketa hilkor gertatu dira eta 7 kasuetatik 6etan biktimek 75 urte baino gehiago zituzten. Gaurko protagonista nagusia eta ia egunkari gehienetan bezala Esperantza Agirre dugu. Agirreren aroarekin amaitu du iruzurrak, honelaxe izendatu dute Diario de Navarra egunkarian. Ignacio Gonzalezen traizioagatik dimisioa aurkeztu zuen atzo Madrileko presidente ohiak argazkian, dimisioa aurkeztu zuen prentsa agerraldiko argazkia dugu. Eta bestalde, bi albiste gehiago nabarmenduko ditugu, batetik 3.000 ikasle nafarrek selektibitate frogaren azken prestaketetan dihardute, eta bukatzeko Indargorriko 21 kide talde kriminal bezala epaitzeko zantzuak ikusi ditu epaileak. Aurrera egin dezagun gaurko Diario Notizia egunkariarekin, hemen ere azal gehiena hartzen duen albistean protagonista nagusi Esperantza Agirre. Esperantza Agirrek azkenean dimititu du Madrileko PPren iruzurraz inguratuta. Granados eta Gonzalezen kartzeleratzea eta gero bere ardura politikoa onartu du Agirrek. Bere agurra Rajoiri helarazi zion SMS bidez eta Zaplana ministroia eta Villarmir ikertzen ari dira ere. Bestalde, lerroburu txikiago batean ere aipatzen dute, Gürtelen auzitegiak Rajoy deklaratzera deitu du PPren kolaborazio ezagatik. Bukatzeko beste 3 albiste nabarmenduko ditugu, batetik goiko aldean argazki batez lagunduta, atzo liburu eta lore eguna izan zen Iruñean, bestalde Nafarroak Sanjurjoren ohore hileta gaitzetsi egin du, eta bukatzeko parlamentuak estatuari osasungintzako lan eskaintza publiko zabala onartzea eskatu dio.
Eta bestelako kontuak protagonista nagusi gaurko Gara egunkariko azalean, lerroburu nagusiak hauxe dio, Oier Gomezen sententzia eten dute kasuaren egoera larriagatik. 3 euro aginduek oraindik ez diote aske egoten uzten, behin betiko ebazpena bihar jakinen da. Gaurko argazkiko protagonista Atletik daukagu, izan ere Atletikek 6. plaza berreskuratu du eta Eibar Europatik urrundu da. 0-1 irabazi zuten Atletikekoek atzo. Bestalde nazioarteko politikaren inguruko albistea Frantziako hain zuzen ere, Macronek babesa lortu du Euskal Herrian eta Le Pen Frente Zaharraz kexu da. Bukatzeko PPren aurkako zuzenketa prestatzen ari dela dio EAJ alderdiak. Eta antzeko kontua gaurko Berria egunkariko azalari dagokionez, lerroburu nagusian ere Oier Gomezen kasua, Oier Gomezen zigorra etenda bihar euroaginduei buruz ebatziko dute. 6 hilabeteko bizi itxaropena eman diote presoari eta epaileak onartu egin du zigorra etetea osasun egoeragatik. Bihar erabakiko dute Gomez aske utzi edo ez. Bestalde, Frantziako kontua gaurko argazkiko protagonista Macron dugu, Le Penen kontrako hautagaia, Emmanuel Macronek irudian atzo ekitaldi batean, dagoeneko jaso du alderdi gehienen eta Hollanden babesa bigarren itzulirako. FNren aurka, Mélenchon izan da harentzat botoa galdegin ez duen bakarra. Eta bukatzeko joan gaitezen Euskal Herri Irratiko lagunen agerkarira. 3 albiste nabarmentzekoak gaurko azalari begira, batetik talde kriminaleko partaide izatea leporatuta auzipetu dituzte Indargorriko 21 jarraitzaile. Bestalde, Karmele Jaioren testuak irakurriko dituzte Biurdanako 18. irakurketa publikoan eta bideo bat eta guzti hortxe duguta. Bukatzeko, Sanjurjo kolpista ore militarrekin lurperatu izana gaitzetsi du Nafarroako parlamentuak. Apirilak 25 dugu gaurkoan astearte, ikus dezagun zenelako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko, herritarren aferen batzordeak Milagrosako etxebizitza komunitarioa bisitatu du, izan dezaken eskaria aztertzeko Sarasate pasealekukoarekin egin zuen moduan. Milagrosako etxebizitzak 16 pertsonendako lekua izanen du, 2010 geroztik ez da erabiltzen eta gizarte enpleguko langileak margotzen ari dira une honetan. Eta bestalde, deialdi batzuen berri eman behar dizuegu, Iruñeko udalak deialdi bikoitza argitaratu baitu kultura arlorako. Proiektu artistiko eta kultura zabaltzekoak izanen dira, 104,5 aurrekontu gehiago izanen dute deialdi hauek. Eta bestalde, zinema kontuekin aurrera eginez, irisgarritasun zikloan hainbat ekimen antolatu dira Zibibox sareari dagokionez, El apartamento emanen da gaur bertan arratsaldeko 7etan Mendillerriko Zibiboxean. Eta bestalde, Iruñeko turismo egoitzatik 9.453 pertsona pasatu dira apirilaren 8-tik 23 bitartean, 4.011 pertsona aste santuko egunetan pasa ziren. Udaberriaren zaporea Ermitagaina eta Zabalguneko merkatuetan egindako ekimenean 500 euro atera zituzten. Nafarroako autismo elkartari emanen zaizkio 500 euro horiek. Eta martestik zikloak aurrera eginen du beste 5 saio berrirekin, informatika seguritatea, maker fenomenoa edota adin txikikoen arriskuak landuko dituzte besteak beste. Eta bestalde, maiatzaren 2an eskola jazarpenaren aurkako eguna ospatu eginen da, horren arire Iruñeko udalak adierazpen bat argitaratu du babesa emateko. Eta Iruñarekin amaitzeko, Kolonbiako enbaxadoreari harrera egin dio Iruñeko alkateak egun hauetan. Eta oraingoan bai amaitzeko, Iruñeko udaleko talde guztietako bozeramaileek Sanjurjoren ohorezko hileta gaitzetsi egin dute. Eta asteartero egiten dugun moduan joan gaitezen oraingoan Berribeiti aldera.
2017ko maiatza ekaina kultura agenda argitaratu egin dute, Egitarau Zabala gainera eta Udalgo Gorrialdean eskuratu dezakezue. Berrebeitia alde batera utzita joan gaitezen Berriozar aldera, bilkura izanen dute aste honetan bertan, apirilaren 26an bihar bertan asteazkena, arratsaldeko 6:30. Eta bestalde asteburu honetako kontuekin aurrera eginez, Berriozar 1000 kolorez margotuko dute datorren apirilaren 30ean, Berriozarko udaleko kultura eta gazteriaren sailek Berriozar 1000 kolore izeneko aire zabaleko topaketa antolatu dute. Izen emateko epea apirilaren 30ean bukatuko da goizeko 11etan. Eta bestalde Berriozarko udaleko aurreskolako hezitzaileen deialdiari dagokionez, onartuen behin-behineko zerrenda argitaratu egin da. Eta bukatzeko joan gaitezen Burlata aldera, udaleko osoko bilkura ere aste honetan bertan eginen dute ostegunean apirilaren 27an arratsaldeko 6:30. Eta bestalde, Burlatarekin bukatzeko udaberria gaztelekuan modu berezian ospatuko dute, Egitarau Zabala dute ikastaro eta tailer eskaintzari dagokionez eta Udalgo Gorrialdean datu guztiak dituzue. Magazinaren lehenengo zatia alde batera utzita, aurrera egin dezagun oraingoan elkarrizketen tartearekin, lehenik eta behin Itziar Martinez izanen dugu lehen gonbidatua, Hegoak elkartetik etorriko zaigu drogen mundua hobe ezagutzeko asmoarekin. Eta bestalde batetik gaurkoan errutbi gaupasaren berri emanen dizuegu, aurten 14. edizioa ospatu eginen dute Larraintzarren urtero egiten duten moduan, eta horretaz hitz egiteko Fermin Larralde izanen dugu. Bukatzeko zaratak tartean gaurkoan osasun eta genero jardunaldien berri emanen dizuegu.